Berria Zabalik kanpainaren zozketa eguna iritsi da. Oraingo honetan Sakanako tokiko merkataritza biziberritzeko kanpainari amaiera emango diogu eta horretarako sari banaketa egingo dugu. 40 denda eta tabernatik gorak parte hartu dute Sakanako eskualdean Berria Zabalik kanpainan eta orain 1000 euroko publizitatea paperean naiz webean zein tokatu zaion jakingo dugu. Goazen horretara. Eta saria da txartelentzat, Altsasun. Eta orain honetan, Berria Zabalik Sakanako kanpaina iran duen bitartean, norbanakoek egin duten kontsumoitzaileen artean, berria iragarle izan direnen artean, 1000 euroko txartela nori tokatu zaion, orain bertan jakingo dugu. Eta irabazlea da Maria Pérez Arellano. Zorionak, Maria. Bukatzeko eskerrak eman Berria Zabalik Sakana kanpainan parte hartu duzuen nola ez eta babestu duzuen eragilei, Sakanako mankomunitateari eta Sakanako dendari ostalari eta zerbitzuen elkarteari eta baita nola ez, babesle izan dugun Rural Kutxari. Saria ark ematen baitu. Mila esker guztioi eta eskerrik asko nola ez parte hartu duzuen guztioi. Zorionak irabazleei.